Hala ere, ustez heroiko izan behar zuen, pasartea barrigarri bilakatu zen. Bilbotek atera zirenez, baina berandu. Behin, geratu eta ez baitzen agertu arrantzalea. Bigarrenean, bai ordea, Prietok bere memorietan dioenez atzerapenarekin. Txalupatzeki batekin agertu zen Bilbora Sebastian Bakeriza, Prietoren balizko salbaitzalea. Aita zuen tostartean laguntzaile bakarra, arrantzale zaharra. Euskaldun elebakarra zen Bakerizaren aita, eta Bakerizak berak erenek ez egiten zuen hitz gazteleraz. Prietok berriz, hitzik ez zekien euskaraz. Prieto ontziko biltegian zerrarazi zuten eta antzegon zen sari artean luzaroan. Aituta, bizkarreko minez, Prietok biltegiko trampa zabaldu eta burua atera zuen. Hurrenean, itsasargi bat ikusi zuen. Nabigatzen orduak eta orduak zeramatzatenez, galdetu zien arrantzalei ea matxitxakokoa zen argi hura. Sebastianek ezetz erantzun zion, galeakoa zela. Galeakoa, Bilboko itsasaderretik ez gara atera eta. Barkuko motorra itole zebilen eta Ibaizabalen itsasadarretik ezin irten da ibili ziren. Okerrena hala ere, horrela ezin zutela jarraitu. Lehorreratu egin behar zuten nola edo hala eta iesa beste baterako utzi. Honena, Bilbora itzultzea izango zela esan zien Prietok Bakerizatarrei. Sebastianek esan zion ez zuela ezagutzen Bilboko portua eta ez zikiela nola sartu. Eta alase, Prietok berak gidatuta iritsi ziren Mazarredo aldera eta han egin zuen jauzi Prieto, El Liberal egunkariko egoitza parean. Kontu handierarekin salto egin ere, egunkariaren egoitza komisaldegi batean aurrera zegoen eta.